ofizialki esango dugu lehen elkarrezketa duela, Agurne Barruso daukagulako gaur gurekin ikastolen elkarteko zuzendari berria da, Barruso Andrea, egunon. Egunon. Amaitu berri den transizio prozesu baten puntuan, ez da? Irailean hartu zenuelako kargua ofizialki, baina oraindik Zukiarekin hortxe elkarlenen aritu zara, dagoeneko askatu da esku eta bakarrik zoaz, edo esan daiteke dagoeneko? Ez ondio transizioan gare, irailean hasi ginen, baina, Jose Luisek ibilbide luzia dauka ikastolen munduan, eta transizioa ez da bile betian eitzen da ikasturte bukaerar arte elkarrekin egongo ga. Hala ere, ikastolen mundu ondo ezagutzen duzu azken 7 urteak, Gasteizko Armentian zuzendari aritu zarelako. Nola aurkitu duzuela ere, bote prontuan ikastolen elkarteko zuzendaritza mailatik, zein den bere osasun egoera? Nik usten dut ikastolen elkartia bera, nala ikastolen mugimendua, ikastola barik ez da ezer, eta ikastolen elkartiaren osasuna, ikastolen osasuna da, eta nik mugimendua indartsu ikusi dut, aurrera begirako erronka importantiekin eta gogotsu. Erronka demografikoa da, akaso? Puntu honetan kezkarik handiena sortzen dizuen gaietako bat? Da bat, ez bakarra, erronka demografikoak, eta ez guri. Nik uste dut herri honek daukane arazo handi bat dala, euskeraren erabilera ezagutza gure ikasliengan, bada, guretako beste kezka iturri importante bat. Izango dugu aukera euskaraz hitz egiteko, akaso hezkuntza legearen baitan hor sortu den eztabaida horren inguruan delako gakoetako bat. Matrikulazio prozesuan bete-betean sartzeko puntuan zaudete gainera, ez da? Otsailaren 7an hasiko delako, nolako aurre ikusten duzu aurtengo kanpaina? Nik ikastolekin indoten bileretan eta agertu dana da, jaiotze tasaren jaitsiera zenbaki absolutotan igarriko, baina portzentaietan mantendu itzen dela ikastolen aldeko autua itzen daren familia kopurua. Gero egisa da, herri batetik bestera jaiotzetasaren bilaka erabe desberdina dela, herri batzutan lehen hau igarri da jaitsiera handi bat, oin igual egonkortu da, beste batzutan oin, aldakorra da egoeria. Nabarituko du dagoeneko, erronka demografiko horri da egokionez, geroz eta matrikulazio gutxiago egon da, akaso posible dela ikastetxeren batek gela gutxiago izatea, edo hori islatuko da datorren urteko matrikulazioan? Bai, gelak galduko die, eta galduko ditugu ikastolak, eta galduko ditugu sare guztiak. Gelak bai. Horre ikusten duzu, datozen urteetan, ikastetxeren batek ere etorkizuna kasu honetan jokoan izatea? Guk esaten duguna da, gelak itxiko ditugu, ikastolarik ez dugu itxiko. Hori da guk daukagun aurre ikuspena. Eta erronka. Hezkuntza legea dagoeneko labetik atera berri, hasiera batean, eta bozketa politikoari dagokionez, hasiera batean espero zena baino babes txikiagoarekin. Oro har ze balorazio egiten duzu, puntu honetan dagoeneko hausnartzeko eta balorazio ofizial bat egiteko moduan izan da? Nik uste dut ikastolen elkartiak berak prozesuaia boskatzeko zeuanean, esan zebala aukera galdu bat izan dela, guk hasieratik hartu dugu parte lege horren eraikuntzan beti hobetzeko aukerak zauzkala pentsauta, ekarpenak inditzugu eta fase desberdinetan joanga balorazioak eitzen, beti be hori, lege hobia izan zeikiela aurre ikusitza. Eta bukaeran uste dugu puntu batzutan, desente aukera galdu dela. Zeintzutan? Euskal kurrikulumaren aldeko apusturik ez da eitzen lege horrek, ez da murgiltze ereduaren aldeko apusturik eitzen, are gehiago azken momentuan egun indarrian daren ereduen aldeko apustua eitzen da, badare hor beste alderdi positibo batzu dauzkan moduan, aukera galdu batzu badauzka. Ikusi genuen lehen neurrietako bat segregazioarekin amaitzeko helburu zuen neurri hura izan zen, nola ikastetxe bakoitzak plaza kopuru bat gorde egin behar zuen segregazioarekin zaurgarritasun talderen bateko aurrentzat babestu ahal izateko, baina ordainko kritiko izan zineten plaza batzuk utxik geratu zirelako eta ikusi egiten zuten dutelako nola plaza galtzeko arrisku hori ere bazegoen. Puntu horretan, Bildarratzek eskua luzatu zion ikastolen elkarteari, elkarrizketan jarraitzeko eta konponbide batera iristeko, horra aurrera pausorik eman da? Ez, aurtengo matrikulazio epealdira baldintza berdinetan gatoz, guk kritikau ginuan, gure desadostasuna agertu ginuan azan,
alde batetik zaurgarritasun hori zehazteko, ze ikasle dan zaurgarri eta zein ez erabiltzen dan prozesua guztiz opakua da, guk ez dakigu zer dan hor baloratzen dana alde batetik, eta hor gardentasuna eskatu ginuan, eta gaur egun ez daukagu iaz baino informazio gehiagorik, eta gero eskatzen ginuan azan, eta garbi lagata guk badaukagula gai horrekiko konpromiso sendo bat hartuta eta determinazio osua, ikasle zaurgarrixak sartzeko gure aldeko autua indaben familia kanpoan geratu behar baldin badie kopuru berdinean aldatu daiztiela. Bietara behar baldin badie ez zaurgarrixak dienak sartu daiztiela bi zaurgarri. Eta hori ez da beti gertau. Eta, bueno, ikusiko aurten plazen esleipenian zer gertatzen den. Orduan ere alde bakarrez jokatu zen utelako, eta plaza horiek esleitzeko autuareik zenbait kasutan egintzen utelako. Kasu honetan, Jaurlaritzak ez baldin badu informazio gehiago ematen, modu berean jokatuko duzu, Bueno, nik uste dut prozesua balorau egin bia dela. Zer dan gertatzen dana, iazkotik nik uste dut danope ikasi ginuala, eta espero dugu aurten banaketa horretan gauzako beto itxeko bidea badaukagula. Euskal kurrikulumarena aukera galdu gisa deskribatu duzu, egia da, eztabaida politikoa kasu honetan Euskal Herria Bildurekin hizkuntza ereduen baitan kokatu zela, nola aurrekarien zati horretan bere tartea hartu zuen, eta gutxiengo hizkuntza mailak ere kokatu dira, ezta? B2 maila zaritu garelako, derrigorrezko bizgarren hizkuntza amaitzerako, nahikoa da zorrotzako izan behartzen hor, nola perfilatuko zenukezuk Euskal kurrikuluma? Bueno, nik uste dut hizkuntzei dagokixenean bai jartzen da, irteera profila B2 izango dela, ez da jartzen zela neurtuko dan. Eta neurtzen ez bada, ez dakigu hezkuntza sistema osoko ikasliak B2 hori lortuko daben ero ez da. Guk norabide horretan behin ginu zen ekarpenak, uste ginualako hori neurtzeko kanpo ebaluazio bat, ero biazala, benetan egiaztatzeko gure ikasliak maila hori etaratzen zebela. Eta, ez da legian hori hola jasotzen, alde batetik hori, eta gero, nik uste dut badagoela adostasun zabal bat, gaur egungo ereduak ez ditzuela ikasleak euskalduntzen. Momentuz murgiltze eredua da emaitzarik onenak emoten dituana, eta ez da panazea bat, horrepe badauka hobetu biharra, baina daukagun ereduetatik murgiltze eredua da emaitza honenak emoten dituana, eta legiak indau gaur egungo ereduak mantentziaren aldeko apustua, eta hori bai ikusi ginuan, atzera pauso moduan. Euskarari dagokionez, erronketako bat moduan ere planteatu duzu, atzera pausua identifikatzen da ikastolako ikasleen artean? Nik uste dut ikastolak eta eskolak orokorrian gizartearen islaga, gu ez ga, eta bai da ikusten die aldaketak. Alde batetik bai dago erabileran atzera pausu bat, gaztelaniarako joera handitzen dago gaztien artean. Beste alde batetik kontutan hartu biou, gero eta ikasle gehiago darela etxeko hizkuntza euskera ez daukenak, beraz bigarren hizkuntza da euskera erondako, eta horrepe, erronka gehigarri bat dakar, egokitu inbiagalako, euskeraz bizi daiztien, euskera bigarren hizkuntza dauken ikasle batzuk, eta hori be erronka, berri xamarra izan lehike. Eta ze torkizun ikusten diozu erronka horri? Nik uste dut badagola, alde batetik, ez dugu guk bakarrik lortuko, hezkuntzak ez dau, hezkuntza ezinbestekoa da herri honen euskalduntze prozesuan, baina berak bakarrik ez dau lortuko. Aipatu dozu, ni Gasteiztik nator, Gasteizko ikastola batetik, zelabait realidade soziolinguistikoa euskeraren aldekoa ez daukana, eta nik garbi ikusi dut, guk ikastolan inalak egin dabe, guk bakarrik ezin dugula, baina nik usten dut, alabe, badaukagula guk erantzukizun haundi bat, eta danok jarribiako ginukiela indarra hortan. Eztabaida politikoaren erdien ere txertatu da erabateko doakotasuna bermatzearena, posible izango da hori ikastoletan? Epe motxian ez, zoritxarrez ez, nahiko ginuke, baina epe motxian ez
erabateko doakotasuna lortzeko finantziazioa be erabatekoa izen bia dalako, eta gaur egun ez da. Guk ez dauzkagu gure ez langile guztiak finantziatuta, ez gure funtzionamentua finantziatuta, ez gure mantenua euneko unian finantziatuta, ez inbertsinuak, beraz horrek finantziatzen ez dien bitxartian, doakotasun osoa ezingo da egon. Pausuak emango ditugu. Finantziazioa areagotzen da neurrixan, kuota jaitsiko die. Egia da finantziazio publikoa hitz egiten denean, eta hor badago gizarteko mugimendu bat uste duena ikastolen elkarteak ere pixkanaka sare publikoan txertatzeko urratsaman beharko lukeela. Batez ere menpekotasun hori dagoenean diru publikoaz norabide horretan bideratzen denean. Epe labur batean, edo epe ertain batean, irudikatzen duzu alako zerbait gertatzeko aukera? Ez, da esplikauko dut, alde batetik, bai asko aipatzen da, ezta? Finantziazio publikoa, gero sare kontzertatua, zergatik, zertarako, legiak berak eta guk aurrera pausu moduan baloratu ginoan, hezkuntza zerbitzua arautzen dau. Oinarteko hezkuntza legiak bakarrik eskola publikoa arautzen zeban, eta honek, bai jaso dauia, hezkuntza zerbitzu guztia, eta itortzen dau, administrazioaren menpekoak ezgan ikastetxe batzupe, zerbitzu publiko bat emoten dugula. Hori alde batetik eta bestetik nik uste dut ondio ikastolok herri honi ekarpena ondixe eitzeko aukeria daukagula, eta herri hone gainera ondio gure ekarpena bia dabela 7 lurraldetan zabaltzengan hezkuntza sistema bakarraga ikastolak, hasi Xuberuatik eta Arabako Errioxara zabaltzen ganak, eta hori momentuz guk bakarrik ingeinke. Eta badare gauza asko, administrazioak berak ezin dituanakein, eta horretarako beste sare batzuk eukitzia oso garrantzitsua da, eta nik uste dut herri hone gainera historian esperientzia asko euki dituala norabide horretan. Ikastetxe kontzertatuak aipatu dituzu, gizarte ekimeneko ikastetxeak beste 3 greba egun ikasturtenetan 12 egun. Badakit ez direla zure ardura, baina nola begiratzen diozu lan gatazka horri? Bueno, nik uste dut guk saiakeria indogu lan gatazka hori guk ez eukitzeko. Nik uste dut ikastolen beste ezaugarri bat badala hori, urtiak eruaten dugu gehiengo sindikalarekin adostasunetara aiatzeko prozesuak garatzen, aurten behin dugu, joan zan hastian sinatu ginoan aurre akordioa, eta ni ez nahi zinor baloratzeko gizarte ekimeneko ikastetxeak ze inbia da ben, guk zeitzen dugun. Batez ere deigarria delako, eta pentsatzen dut balorazioaren bat izango duzula, bi patronalek proposatutako soldata igoera hori oso beretsua delako, ez da, 18, 20 bitartukoa, 2027 bitarte, eta sare publikoko profesionalen soldatera berdinduko lehituzketen igoerak direlako. Zergatik uste duzu ikastolen kasuan posible izan dela adostasuna lortzea eta ikastetxe kontzertatuetan ez? Bueno, nik uste dut bat, eta bada puntu haundi bat, ez dakit garrantzitsua esatiak bilur pixkat emoten dozte, soldaten ekiparazioa, eta bada gainera aldarrikapen sindikale historiko bat. Guk igual indar gehiago jarri dugu beste elementu batzutan bai. Lanpostuak mantentzeko erronkan, jaiotze tasaren jaitsierak gelakiztia baldin badakar, lanpostuak kolokan jartzen die, eta guk maiganean jarri ditugu proposamen batzuk lanpostu horrek mantentzeko, eta gure akordioak badauzka soldaten ekiparazioaz gain beste neurri batzuk, akordio hori albidetu dabenak. Pentsatzen dut, jota amaitzen joateko ikasturte amaieran daukazuen, 7. ikastolen elkarteko asamblea horretan burubelarri arituko zaretelako, erronka ez da txikia, datorren hamarkadarako linea estrategiko hori zerrendatzea baita, zeintzuk izango dira zutabe nagusiak estrategia horretan? Hori da 7. batzarrak erabaki bila da bena. Eta ondio gainera eztabaida prozesua ez dugu abiatu. Momentuz ikastolen elkarteko artezkaritza kontseilua, badago prozesu horren txostenak eta elaboratzen, eztabaida otsailean zabalduko da lurralde guztietako ikastoletara, eta hor jasoko dugu zeintzuk dien erronkak. Geratzen hortaz lana egiteko, eta ez da gutxi agurte barruz eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei. Zorte hon,